Yo ando con un diario en my back. Suena el rap en el país, soy Tupac, caminando por el barrio. Fan dantza urbanoen lehiaketiak 9. aldisa dauka aurten, eta Euskal Herriko 23 talde elkartu dira Ibarra kirolde gixan Aretxabaletan. 3 kategoriatan hartzen dabe parte eta debagoieneko 2 talde dare tartian, Camden Joyce eta Camden Vibes. Goazen ba, barrura dantza urbanoez gozatzera. Running is empty, these slugs leaving niggas drugs like a chip flipping Mickey. So more the longer taking niggas till we give me when I surface, if not chippy. Keep playing with that fire, let us take it from fucking studios. Both of us in the ring, even though it's yours, something to be afraid. Let me tell you how it's going down, it's on there. Niggas used to love me, now they wanna hate me now. I'm that same nigga with the check holding the spot down. As if I'm pushing the legs to the shit. And the kids go fuck with us, it's no problem, I'm going to the best of them. Olmar Elejagakin gare gaurkoan hemen, Camden Danceko zuzendaria da bera, eta 2 taldekin etorri zate gaurkoan. Olmar, zela antolatu duzue lehiaketa honetarako guztia? Ba, behitu, etorri gara infantil talde batekin, Laia Molina koreografitakoa, eta junior taldia, eta bueno, joan den astean egon ginen Orion, orain beti Aretxabaletan etortzen gara, gustatzen jaku bai, ona etortzia eta animatzia eta hemen bertan dekogulako. Eta bueno, haber zer gertatzen da, kriston maila dago gaur, así que bueno, ikusiko gara. Zeuen partetik, esan duzu maila handixata dola, baina zeuek zer eskaintzera etorri zate gaurkoan? Ba, gu beti normalian etortzen gara proposamen dizberdinekin, eskako gustatzen beti berdina egitea. Orduan, txikisekin pixka da urbano kontemporaneo pieza batekin, eta juniorrekin old school koreografia batekin. Eta horretarako entrenamenduak eta zelakoak izan dira, nekezak izaten dira, denbora bihar izaten da? Bai, normalian irailetik hasten gara ja prestatzen bai koreografia eta baita teknika aldian. Orduan daukate bi klase hastian, bat da hori txapelketarako koreografia montatzeko eta beste bat estilo desberdinak ikasteko bai. Eta aurreikuspenik badaukazu gaurko? Bueno, joan den hastian infantil 3. geratu ziren, eta gaur bai sortea dekogun. De mis ojos canto, que no he venido. Ya estoy solito en La Palma, cambiando quién soy. Te digo chasta, no me amas, no tengo pastas. Tienes culo para movérmelo para atrás. Como pase no respiran como asma. Hemen garen Maialen Bretaña eta Erik Callejokin, zeuek kasu honetan Camden Joyce taldekoak zate, ontxe. Hor dantza itxekoak zate, presarete? Bai. Zela entrenau duzue lehiaketa honetarako? Asko. Eta zelakoak izan dira entrenamendu horrek? Saiak eta neketsuak. Bai. Zenba denbora bihar izan duzue dantza haue eta entrenatzeko eta ikasteko eta? Asko. Gaur zer espero duzue gertatzia edo, hemen lehiaketan? Ba, ondo pasatzia. Bai. Importantia orduan igual, postu balortzea baino ondo pasatzia izango da? Ez, postuan, hobeto, bai. DJ.
azteko zarete, dantza urbanoen lehiaketa honetan, prest zarete? Bai, bizkatxo bat urdu. Bai, prest. Zer nolako dantzia edo ekarri duzue gaurkoan? Gutxen daue, dantza urbanoa hip-hop hori da. Eta hori, dala más martxoso, eta hola... Kategoria hau toko jau. Hori da. Eta nolakoak izan dira entrenamenduak eta? Bai, gogorra. Generalian bastante kaineruak eta... Eta zela entrenatzen da olako lehiaketa baterako? Dauzkagu asteartetan eta ostiraletan klasiak eta andereñoak itzen daun bere koreografia eta gero guri erakusten dauzku. Eta adibidez, gaur egingo zuen dantza hau itxeko zema denpora eta bihar izan duzue? Egonga igual hilabete batzuk, igual 5 hilabete gutxi gora bera eta hor praktikatzen eta dana gogor. Eta ze aurre ikuspen edo, ze esperantza daukazue gaurkoan? Zerbait erabaztia bai, ez, gozatzia? Nik uste dut igual podioan ez, agian bai, baina ondiokan praktika asko geratzen da, baina... Beraz, igual gozatzia gehiago? Bai, gozatzia. Garrantzitsuena da ondo pasatzia eta hori. What's up, Yoshi? You know, it's been a little minute since you and I had a chat. Has it really? Oopsie, made a oopsie. $100,000 oops, made me loopy. I ain't a killer, but don't push me. Don't wanna... Fan dantz lehiaketia amaitsu da hemen, Aretxabaletan, Imanol Garaizabalekin gare, Broiko Nesteitxeko zuzendarisa. Imanol, bukatu berritxan, zein da hiltzen duzuen balorazioa gaurko lehiaketiana? Bueno, positiboa, alde batetik bai ikusi den dantza urbano maila, eta gero eta nasketa gehiago da, eta gero eta urbanotik kanporako proposamenak daude, eta hori aberazten du ekitaldia gehiago, eta ikusten ari gara gero eta gazte gehiago daudela dantzan egiten, eta gero ikusle aldetik bai gero eta gehiago dago, ez? Eta Aretxabaletak ematen duen espazio zoragarri honek bizitasuna eta edertasuna ematen die koreografiei. Esango zinuke, kasuntan hau 9. aldixa da Aretxabaltan, urtez urte handitzen jundala bai dantzarixen eta maila, zein hemengo girua berabe. Bai, ez dakit, sensazio hori da, kalidade gehiago ekoizpenak daudela, eta horrekin batera ekitaldia aberaztu egiten da. Kasu honetan, zirkuito honen baitxan bigarrena, ez da? Izan da honako lehiaketa hau, aurrekoan Elorrixon nintzen, oin hemendik zein izango da aurrera begirako bidea? Kontua da, fan dantz dauela kokatuta Broiko Nesteitx jaialdian, dala, egiten dira 3 sailkapen Elorrion bat, Aretxabaletan beste bat, eta Galdakanon egingo da hemendik 2 asteetara, eta hortik hoberena joango dira Garakaldoko finalan dira. Da, azkenean joango dira 9 talde dala, egin dela filtro bat 100 taldetik geratuko dira 9, osea, maila da itzele eta ikuskizuna da hori zoragarria. Kasu honetan maiatzan hemen 7 izango da, finale hori nola antolatzen da, nolakoa izaten da finalan momentua? Da egun bat ekitaldi asko daudela eta kale kulturaren inguruko jaialdi bada, daude dantza modalidade asko eta bitariko bat da urban dance hau, pixka bat akademietatik eta datorrena, baina horretaz aparte egoten dira beste ikuskizun batzuk beste dantza modalidadekoak, Bregi dantza oso presidente dago, eta hainbat ikuskizun bai, eta gero dau kirol estremoak bai, skuterrak eta BMX-ak eta horrela ikuskizunak daude. Oso ondo, Imanol, eskerrik asko, eta datorren urtean hemen egongo zate edo ikusteko? Gugatik, gainera taldeak eta guzti finkatuta daukate lekua, espazioa, neurriak bai kokatuta dauzkate, gero talde asko errepikatzen dute, badakite nun dauden kamerinoa, komunak eta hori, eta instalazioak egia esan ematen du aberaztasun asko zentzu horretan, olako ekoizpenak eta jendea relasatuta eta gustora egoteko estenatokira igotzen direzenean. Ederki, Manol, eskerrik asko eta datorren urtean ikusiko gaurduan hemen. Bale.
niggas, all my guns, all my women. 2 years, I can see about $1 billion.